Itxura guztien arabera, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak gaur hartuko du abortuaren legeari buruzko erabakia, ia 13 urte geroago. Jose Luis Rodríguez Zapatero buru zuen gobernu sozialistak bultzatu zuen legea 2010 urtean, eta PPk horren aurka jarritako helegitea ebatzi gabe dago oraindik abstentzioak eta 4 magistraturen aurkako errekusazioak baztertuta. Atzo hasi zuen eztabaida Auzitegi Konstituzionaleko osoko bilkurak iturri juridikoen arabera eztabaida bizia izaten ari da, baina litekeena da gaurko saioan osoko bilkurak erabakiren bat hartzea. Enrique Arnaldo magistratu kontserbadoreak atzoko saioan azaldu zuenez, gai bakarra da konstituzioaren kontrakoa. Emakumeek abortatu aurretik jasotzen duten informazioa arautzen duena. Horregatik kontzientzia eragozpena abortua praktikatuko duten osasun langilei ez ezik abortatu nahi duten emakumeekin aurretik hitz egiten dutenei ere aplikatzea proposatu zuen. 2010ko haurdunaldiaren borondatezko etenaren eta sexu eta ugalketa osasunaren lege organikoaren arabera abortua librea da haurdunaldiaren 14. astera arte eta 14. astetik 22. astera amaren bizia edo osasuna arriskuan badaude edo fetuak anomaliaren bat badu. Eguerdion guztioi, 12 pasata direla iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean. Abortatzeko eskubidea dugu bizpide gaur, izan ere helegitearekin PPren asmoa da 2010ko epen sistema indargabetzea eta 1985ko baldintzen legea berrez hartzea. Horren arabera abortua legez kanpokoa izango da 3 kasutan salbu emakumea abortxatu badute, bere osasun fisikoa edo psikologikoa arriskuan badago eta fetuak malformazioren bat badu. Malformazioei dagokien 3. kausa kanpoan uztarekin tematu da hain zuzen ere ministroa. Eta abortuaz gaineran bada besterik, Askabide klinikak eskatu du abortuaren kontrako protestak ez daitezela guneetatik hurbilegin. Eusko Legebiltzarrean egon ziren atzo Askabide klinikako 3 bozeramaile adierazi zuten legeak esaten duela klinikatik distantzia jakin batera egin behar direla abortuaren kontrako protestak eta hori Gasteiz eta Donostian ez dela bermatzen. Hortaz eskatu dute legea betetzen dela ziurtatzeko. 40 días por la vida abortuaren aurkako elkarteak iragarri du gainera protestak egingo dituztela otsailaren 22tik aurrera. Nerea García dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Nerea. Kaixo, eguerdion. Tira, konta iguzu, zer gehiago dakigu ez atzoko saio hontaz? Gaur egun 23 pertsonek urruntze agindua dute Gasteizen, baina langileak kezkatuta daude. Izan ere, Garizuma astear dago eta 40 egun bizitzaren alde elkarteak deialdia egin du bere sare sozialetan eta web orrialdean. EH Bilduk Askabide klinikako langileen agerraldia eskatu du Legebiltzarrean zein egoeratan dauden azaltzeko. Askabide klinikak 1985 urtean jaio ziren eta 2003an Donostian etenaldiak egiten hasi ziren. 7 urte igaro ondoren lege aldatu zen eta emakumeek haurdunaldia eteteko eskubidea zuten. 2014an elkarte katoliko eta eskuindarrak elkarretaratzeak egiten hasi ziren, eta handik aurrera egoerak okerrera jo zuen. Izan ere, klinikak jarri zituen salaketak, baina justiziak ez zuen onartu emakumeen salaketak ez zirelako eta proba gehiago eskatzen zituelako. 2022ko apirilaren 12an lege aldaketa indarrean sartu zen eta klinikako langileak biktimatzat hartzen zituen, baita erakundeak ere. Hala ere, irailean abortuaren nazioarteko egunean elkarretaratzeak bueltatu ziren 3 hiriburuetako kliniketara. Justizia Gasteizen beste hiriburuetan baino askoz motelago zijoanez, ezin izan zituzten elkarretaratzeak klinikatik berehala urrundu. Gaur egun 23 pertsonek urruntze agindua dute, baina langileek bere kezka azaleratu dute asteazken honetan. Izan ere, Garizuma astear dago eta 40 egun bizitzaren alde elkarteak bere sare sozialetan eta web orrialdean deialdi berri bat egin du. Eta 23 urruntze agindu izan arren, estatuko hainbat pertsona etorriko dira eta ezin izango dituzte klinikatik urrundu. Zer gertatzen da, haurdunaldiaren etetea oraindik oso estigmatizatua dago. Ezin da hitz egin, haurdunaldiaren etenaldiaz lotsa ematen du, kulpa sentitzen da. Eta orduan horre denak, jokatzen du gero jende hau etortzen dena,
beraiek oso ondo dakite nun egin mina, eta nun egin jazarpena eta nun egin koakzioa, ezta? Orduan horretara jokatzen dute errezuaren itxurarekin, ezta? Laguntza eskatzera gatoz, ze hau zaila da, eta besterik gabe laguntza. Hori dela eta langileek Eusko Jaurlaritzari eskatu diote salaketa jartzea legea betetzeko eta horrekin batera ertzaintzak perimetroa ezartzea abortatzera joaten diren emakumeek elkarretaratzeak ez ikusteko. Bestatik Gasteizen zarela aprobetxatuta Nerea, guk Start ekimena heldu da hirira. Gasteiz izanik estatuko lehena programa hau ezartzen ekimenaren funtsa 0 eta 2 urte bitarteko haurren artean liburuekiko maitasuna sustatzean datza hain zuzen ere ez, eta horretarako doako liburu sorta bat oparituko zaie programan parte hartzen duten familiei, ezta? Hala da, bai, Book Star programa 80ko hamarkadan sortu zen eta munduan liburuak oparitzen zituen lehen ekimena izan zen. Gasteizen 5 haur eskoletan ezarriko da. Se basa en el regalo de un paquete de libros gratuitos para niños y niñas de 0 a 3 años. El programa también incluye actividades de promoción lectora que se desarrollarán en las 5 guarderías municipales con la actividad Liburu Baby Kluba. Informazioanekin hemen utziko dugu konexioa Nerea, eskerrik asko eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, agur. Tira eta Gasteizten garela gizartarloko gaiekin jarraiki, Gasteizko familia baten etxegabetzea gerarazteko exigitu dute. Gasteizko etxebizitza sindikatuak agerraldia egin zuen atzo, segurtasun osoz berehalako etxegabetzea agindua jasoko duen familia baten egoera salatzeko. Salatu zuten beti bezala administrazioak ez duela aukerarik eskaini. Bilbon berriz errefuxiatuekin gobernuz kanpoko erakundeak pertsona errefuxiatuen egoerari buruzko txostena aurkeztu du adidatuetara. Arreta errefuxiatuen eskubideetan jarri nahi dugu, asiloari buruzko azken datuak zeintzuk diren jakin nahi dugu. Eta haien eskubideen urraketen balantzea eta azterketa egin nahi dugu. Adibidez, polizian asilo eskaera formalizatzeko hitzordua lortzeko izaten ari dituzten zaildatasunak barkatu, hori funtsezkoa baita prozesu osorako. Hilabete batzuk besterik ez dira falta udal eta foru hauteskundetarako, zentzu horretan alderdi guztiei eskatzen diegu. Errefuxiatuak diskurtso politikoetan ez instrumentalizatzea eta diskurtso horiek bizikidetzatik eraikintzea.
Gaizlatuta berriz Euskal Autonomia Erkidegoko memoria historiko eta demokratikoaren lege proiektuaren inguruan akordioa lortu dute Elkarrekin Podemosuk, EAJak eta PSek, Miren Gorrotxategi eta Jon Hernandez legebiltzarkideek azpimarratu dute jatorrizko testua hobetzea lortu dutela eta taldearen ekarpenei esker arau berriak memoria historiko justuagoa eta hobea bermatuko duela. Zehazki hobekuntzak lortu dituzte biktimen erreparazioan eta justizian eta urratsak egin memoria eta egia aitortzeko bidean. Ez dugu lortu, guri gustatuko litzaiguken guztia, baina bai lortu ditugu gauza oso garrantzitsuak. Adibidez, biktimen erreparazio integrala aitortzea, gure negoziazioari esker edo gure aportazioari esker baitare Euskadin fasismoak jotako biktima guztien era guztietako ez bakarrik hildakoen errekonozimendu eta zenbatekoa jakitea lortu dugu. Gaiarekin lotuta gainera, 1957ko udaberrian hildako 6 gudariren eta milizianoren gorpuzkeak emango dizkie Eusko Jaurlaritzak haien familiei etzi. Bilboko Begoñako hilerrian desobiratu zituzten 6ak. Iaz, larun bateko ekitaldia Gogora Institutuaren egoitzan egingo dute goizean zehar. Torturekin lotuta ordea aipatu izan dugu. Urtarriaren 9an Kriminologiaren Euskal Institutuak torturari buruz egindako txostena aurkeztu zion Nafarroako gobernuari eren egun berriz, Laura Pego eta Janet Ruiz ikerlariek haren emaitza nagusiak azaldu zituzten parlamentuan. 1979tik gaur daino, Nafarroan 825 kasu identifikatu dituzte eta horri 1960tik 1978 arteko garaikoak dituztero, 1068 kasu bildu dituzte guztira. Pego nabarmendu zuen, salatutako kasuen kopurua garrantzitsua dela eta azaldu zuen ere euren azterlana amaitu gabe dagoela. Agerraldia amaituta institutuko ikerlariak Nafarroako torturatuen sarearekin eta hainbat gizarte eragilerekin bildu ziren. Amaieran Jorge Txokarro sareko eledunak begi onez hartu zuen parlamentuak adituei ateak ireki eta torturaren errealitatea hizpide izatea entzun. Pozik gaudela zentzortan zeren, pentsatzen dugu torturaren afera hainbat urte lurrazpian izanik ere argitzen hasten garela, argitzen goaz. Egia da ere ibilbide oso luzea izanen dela. Instituzioaren ateak hasten dian zabaltzen, baina aldiz Madrilen gaur egun Euskal Herritarra zigortuak dira torturaren deklarazioen ostean. Orduan horrek isladatzen gaitu ibilbidea luz. Eta Nafarroatik mugitu gabe, Belateko tuneleko lanak lizitatu dituzte 2028an bukatzea. Helburu Nafarroako gobernuak esan du lanek 95 milioi euroko kostua izango dutela. Hala tunelak Europako lege dira egokituko dituzte azkenean 20 urtez beranduago. con un presupuesto de 95 millones de euros y sin duda será la obra viaria más relevante y más compleja
que afronta Navarra en estas últimas décadas. Una obra que permitirá cerrar una deuda histórica con los más de 22.000 navarros y navarras, vecinos de las zonas de Baztán y Bidasoa. Tunelez gabiltzala, Euskal Herria Bilduko Espainiako Kongresukide Iñaki Ruiz de Pinedoren galdera bati erantzunez, Espainiako Garraio Ministro Raquel Sánchezek jakinarazi du Leze Txikiko galeria baten barruan egindako tunelak ez duela inolako kalterik eragin aztarnategi garrantzitsuan. Ministroak esan du 300 metro baino gehiagora dagoen galeria bat dela tunelak gurutzatu duena eta Adifeko eta Aldundiko teknikariek arauzkoak diren txostenak egin zituztela, tunelak hondatutako galeriaren inguruan udan erbeok azalduko digu. Abiadura handiko trenaren obrek Leze Txiki aitzuloan eragindako kalteak hizpide izan dira Espainiako Kongresuan. Duela 2 urte ohartu ziren Kobazulo barruko ohiko bide bat etenda zegoela, barreneko galerietarako bidea berriki eroritako harri handiz estalita zegoela. Leze Txikiren lagunak Arrasateko eta inguruetako espelologia zaleen taldeak urte hasieran beste bide batetik barnealdeko galerietara irista lortu zuen, eta izugarrizko kareharri eta lurjausearekin egin zuten topo. Orduan konturatu ziren abiadura handiko trenaren tunela Leze Txiki barruan egin dutela. Topatu genuen triskantza guzti hori, 15-20 metroko tunelan sekzio bat, kanpoko armazoiarekin, kareharri pilua tetxotik jauzita, bizton triskantza. Iñaki Ruiz de Pinedo EH Bilduko diputatuak gertatutakoaren azalpenak eskatu ditu Kongresuan, baina Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak egin bezala, Raquel Sánchez Garraio ministroak ukatu egin du espelologo talde batek azaldu berri dituen kalteek Leze Txikiko aztarnategian eta ingurune babestuan eraginik izan dutenik. Y en este caso en concreto, claro que sí, hemos realizado un seguimiento arqueológico exhaustivo. No solo se ha realizado ese seguimiento y se han elaborado esos informes por parte de los técnicos de Adif, sino también, como es preceptivo, por parte de los técnicos de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Estos técnicos han supervisado los trabajos de ejecución de ambos departamentos. Indican que el yacimiento arqueológico de la cueva de Leze Txiki no ha sufrido ningún daño. Gaineratu duenez, eskura duen informazioaren arabera, HTaren obrak indarren dagoen legediaren arabera egiten ari dira, eta ez da inolako kalterik izan Kobazulo horretan. Se descubrió un ramal kárstico sin catalogar y que se sitúa en el borde del sistema general kárstico y a una buena distancia del yacimiento de Leze Txiki, más de 300 metros. Hildo horretan ziurtatu du azpiegitura horretan inbertitzen jarraituko dutela ondare nazionala eta arkeologikoa babesteko behar diren zuhurtasunak hartuta. Horren aurrean diputatu subiranistak txosten tekniko bat eskatu du abiadura handiko trenaren lanek zonalde hori kaltetu ote duten argitzeko. Garraio sailburuak adierazi du Adifeko eta Aldundiko teknikarik egindako txostenek adierazten dutela Leze Txikiko aztarnategiak ez duela inolako kalterik jasan. Eta honekin, kultur arloari heltzeko unea iritsi da orain, hilabeteak dakartzan hitzorduak erreparatzeko eta aintzat hartzeko horretarako, kameraren beste aldean Irati Agirre-Azkuenaga kultura hitua dugu. Kaixo, Irati? Kaixo, guardian, Karol. Tira, begiratu diezaiogunez, honetako agendari, izan ere disiplina ezberdinei begira antzerkiari helduko diogu hasteko, eta hor, abian da Bilboko lautan 3 antzerki jaialdia, ez da? Hori da, bai ondo esan duzu, jaialdiaren 5. edizioa da aurtengoa, joan den ostegunean eman zioten hasiera, eta ondorengo ostegun guztietan, otsaileko ostegunetan, antzesanak ikusteko aukera izango dugu Bilboko Alde Zaharreko espazio desberdinetan. 4 ostegunetan zehar egingo dira, otsailaren 9-an, hau da gaur, izan duela astebete 16an eta 23an eta guztira 9 ekitaldi eskainiko dira, ez bakarrik antzezpenak, baina solasaldi taularatuak baita ere, irakur dramatizatuak eta ganbila bildumaren
aurkezpena. Beraz, aurten, nobedadez beteta dator, Bilboko Lautan Hiru Antzerki jaialdi hau, hasierako helburuei helduz, hau da, antzeslanak erakusteko espazio berriak, gune berriak irekitzea, eta baita era Bilboko zazpikaleetako publiko eta kultura, azalei aukerak zabaltzen nola baita. Gainera, aurten, antolatu duten egitarau honetan, Kafe Bar Bilbao birak eta Euskaltzaindiak antolatutako egitarau honetan, AEK-aren kalderapeko kulturguneare gehitu zaio espazio bezala. Beraz, lanak programatuko dira kalderapekon, Kafe Bar Bilbao eta zazpikatu gaztetzean. Lautan Hiruren ekoizpenen artean, dramaren eta komediaren nolabait ezaugarri bezala ikitzen duen solasaldiak eta ularatuko dira, Matzalen de Pedro gidatutako esperientzia, Matzalen de Pedro gidatutako esperientzian, aizpeago nabai Jokin Horek eta Eneritz Artitzek ere parte hartuko dutenak, eta gainera, iaz egin zuten bezala ikusle kluba ere antolatu nahi izan dute Euskal Herriko antzerkizaleen elkartearekin. Eta justu gaur, arratsaldeko 7:00 Maren Basterretxearen igaro antzeslana aztertu zuten eze klubean, justu antzeslana batzo, hori emango dute, edo hori ikusteko aukera izango dugu zazpikatu gaztetzean. Hori 7:00 esan bezala, eta horren ostean 8:00, hau da, esango genuke zazpikatutik metro gutxitara, bira kulturgunean, ordu erdiko lana eskainiko dute, baita ere, 8:00 kasu honetan, zuri, Goitibera konpainiaren eskutik Gaizka Zamito eta Ander Basaldo ebigidea aktorekanetan, enkartzilaren ingurukoak azertzen duen antzeslan honetan, eta saioa Iribarren izan da zuzendari eta gidoilaria. Hori ostegunan eta datorren ostegunean 7:00 Euskaltzaindian solasaldi estenatua, izan bezala Jokin Horegi aizpeagoenaga Eneritz Artitzek eta Matzalen de Pedro, 8:00 Kafe Bar Bilbao, Lutxo Egiaren 14 testuan irakurketa dramatizatua Mikel Martinezen eskutik. Kontuan izan, aurten 20. Kafe Bar Bilbao saria jaso duen testua izan dela Lutxo Egiaren hau. Eta azkenengo ostegunean, otsailaren 23an, 7:00 Ganbila bildumaren aurkezpena Oierkilanen eskutik, hori baino lehen hau 7:00 Raskan-Azka Aitor Binagreten obra, eta bukatzeko 8:30 Biran, Daisy Crazy, Josune Belez Mendizabal eta Ane Gebararen antzeslana, barre egingo dugun antzeslana, seguru asko. Bonoak dagoeneko salgai daude, bai Kafe Bar Bilbao, bai Bira gunean, eta bestela ere sarrerak 4 eurotan eskuratu daitezke espazio bakoitzean. Beraz, Bilbon antzerkian eta hemen izango dugu, eta horretaz aparte, gaurko egunarekin abiatuko da Enpatia Goipurupean Umbralait jaialdia, zer dakar 3. edizionek? Bai, Umbralait jaialdi edo festivala, argi jaialdi bat da, dakizunez, Gasteizen ospatzen da, Gasteizen urtero argirik gutxieneko egunetan edo antolatzen dena, ezta? Formatu handiko argi eskulturak eta mundu osoko artistek diseinatutako proiektuak eskaintzen ditu, hirian horlako ibilbide artistiko bat eginez, edo hirian ibilbide artistiko bat proposatuz, esan bezala argi ilunekin jolastuz. Aurten Enpatia lelopean egingo da jaialdia, gaur hasten da, eta otsailaren 11 arte egingo da, hau da 3 egunetan zehar, erdigune historikoan izango da, baina horrez gain beste eremu esanguratsu batzuetara ere eramango dute, ezta? Beste ibilbide batzuk ere egituratuz. Andra Maria Zuriaren plazatik abiatuz jaialdia Gasteizko hego-mendebalderantz zabalduko da, Prado Parkerantz, mendebalderantz Europa Kongresu Jauregirantz, eta ekialderantz Santa Barbara plazaraino. Beraz, eupingo ditugu hor espazio desberdinak ikusteko, horlako ikuskizunet performantzak ikusteko, eta gainera Montehermoso kulturguneko biltegia ere irekita egongo da gauerarte bizitatzeko aukera zabalagoa izan da. 20 minutako ikuskizunak eskaineko dituzte Andra Maria Zuriaren plazan dagoen instalaziotik, 7:30 hasita, 8:10 gutxi, 8:30 horrela gaueko 11:10 gutxiago arte. Beraz, kale gira eta performantzak Gasteizko kaleetan herribiliko dira egunotan, ari egon eta bertaratu. Adi egongo gara, bai, eta literaturarekin lotuta Irati, bada aurki azpimarratzeko hitzordurik? Bada literaturarekin harremandutako jardunaldia azpimarratu nahi genuke, Oraina kontakizun deitzen den jardunaldia
hain zuzen, Bira Kulturguneak eta Bilboko zenbat gara elkarteek osatzen dituzten jardunaldiak dira. Eta datorren asteartean, emango diote, hasiera otsailaren 14tik martxoaren 28 bitartean egingo dira, ezta? Jardunaldiotan, literaturaren munduko izen ezagunek galdera batzuei erantzun nahi izango diote. Aurten, 4 gaien inguruan ibiliko dira hizketan, Arkaitz Kano, Lorea Agirre, Mariluze Esteban, Odei Etxarte, Txabi Landabidea, Katisa Agirre, Jure Goikoetxea eta Maialen Lujanbio. Eta gai, esango guruk, euren elkarstak gidatzen dituen edo arikatzen dituen gaia errelatua, kontakizuna narratiba izango dela, ezta? Batez ere, oraina geu kontatzen ari gara edo kontatzen ari zaizkigu nola sortzen da errelatua, nork kontatzen du errelatua eta nork ezin du parte hartu errelatuaren kontakizun horretan, ezta? Eta batez ere nola eragiten digun kontakizun edo errelato horrek. Horren inguruan ibiliko dira, eta eztabaidoi nolabait egitura edo markoa ematen Goizalde Landagaso eta Galder Perez kazetariak izango dira, esandako idazleekin solasean, kafe antzokian eta biran izango dira aipatutako hitzorduak astearteetan, 7:00 eta parte hartzeko izena eman behar da aldez aurretik programazioa bira@gmail.com bidean. Eta bukatzeko irati labur, zinemaz, Gasteizko Orbain Kultur Elkartean, asteon pilpilan den gai baten bueltako filmak ikusi ahalko ditugu, ezta? Memoria historikoa zain zuzen ere. Hori da, Gasteizko Orbain Kultur Elkarteak urte hasieran abiatuko dokumentale zikloa baliatu du hain zuzen hori memoria historikoa ardatzuten dokumentalak proiektatzeko. Apaiz Kartzela, entusiasmo eta Victoria Marto 1976 dira hain zuzen dokumentalo. Eta elkarteko kideek adierazi bezala, Orbain Kultur Elkartean ez dute ahazten eta martxoaren 3ko gertakarien urteurrenaren atarian, edo urteurrenetik gertu egonda, hor ere salaketa eta aldarrikapen gune bat sortu nahi izan dute dokumental ziklo honekin. Hasiera eman diote dagoeneko programazioari Oier Aranzabalek, Ritzi Lizartzak eta David Paiak zuzendutako Apaiz Kartzela dokumentalarekin, lanak Madrid, eta Katalunia eta Euskal Herriko 53 ordu hori egindako bidaia errealaren historia kontatzen du. Horrez gain datorren asteartean El Entusiasmo dokumentala proiektatuko dute, bertan Satur Saez de Ibarra eta Juan Gómez Perintzen eteko solasaldian parte hartu dute dokumentalaren ostean, eta otsailaren 21 Monterruja, Claveles Rojos para un Adiós Iratze Perez zuzendaria eta gidoi gilearen dokumentala proiektatuko, eta bertan Josu Tzueka EHko irakasle eta historialaria ere izango da maien gora. Bukatzeko edo memoria historikoari eskainetako zikloari amaiera emateko martxoaren 1 Victoria Marto de 1976 film laburra eskainiko dute. Zuzendariek, Lander García eta Luis Herrero, martxoak 3 biktima elkarteko kidek ikusentzunezkoaren aurkezpenean eta ondorengo solasaldiaetan ere parte hartuko dute. Tira orduan, baditugu hainbat data, hainbat hitzordu, ia ikusleak ez da, edanak apuntatu dituzten bertaratzeko, eskerrik asko irati eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, hurrengora arte bai. Tira, eta kulturgaiekin amaitzeko etxetik datozenei begira jarriko gara, izan ere kameraren beste aldean dugu Koldo Otamendi musika zuzenean saioan gaur ikusi ahalko duguna aurreratzeko, kaixo? Kaixo, egunon. Tira, konta iguzu, zer dakar gaurko saioak, Koldo? Gaurko saioan Zutan taldea ezagutuko dugu, 2016 urte inguruan sortutako musika taldea, ska rock eremuan eman zituen lehen pausoak, eta bigarren diskonetan badago nolabaiteko musika irekiera bat ere. Eta, zein estilorekin lotzen da berez aipatuzu zerbait ez taldea bera, edo zein talderen eragina nabari daiteke euren kantuetan? Euskal Herrian oso ezaguna da, aritua da ska rock eremu hau, milaka talde egon dira, Esne Beltza, Betagarri, eta horiek adibidez dira Zutan taldenen eremu naturala, behintzat hortik hartu dituzte referentziak, bai eta Valentzia aldetik datorren musika eragin horietatik ere, Green Pass bezalako taldeetatik, eta guzti horren batura da Zutan taldea, naiz eta beraiek ere nortasuna izan eta berezko izaera izan.
Eta bukatzeko Koldo ez, Durangoko liburu eta disko azokan aurkeztu zuten euren bigarren lana litzateken hau, eta aurreantzan hon ikuselko ditugu edo ez dakit beste aurkezpenik ere egin asmo duten? Bai, Durangorako aterazan diskoa, Mauka diskotxea kaleratu zuen eta Durangoko hautsenean aritu zen taldea zuzenean, eta hurrengo hitzordua martxoaren 14 izango da Bilboko kafe antzokian, STR taldearekin, hori izango baita taldearen debut ofiziala disko berri aurkezten. Bitartean, hemen, gaur gauean, Hamaika telebistan, talde ezagutzeko aukera izango duzue. Adi izango gara, pantailaren beste aldean, musika zuzenean saio berri honetarako, beraz, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko kulturaren bueltakoekin jarraituko dugu gaur gainera, Zeren eta Mikel Martinez antzezla izango dugu gaur gurean, beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Gailua maigabearen barruan, altuera gero tongiago aigartzen da, ezako eten aldirik zure planetan, espazio mugagabean gora eta gora. Betetzen dizkidazulako nirut guztiak, tazuk alaitzen dizkidazulako egunak, tazuk egiten didazulako dana errezagoa, tazuk argitzen duzulako nire bideiuna, zurekin eguzkia zelako inoiz eskutatzen, zurekin euria eta hotza ez dira agertzen, zurekin guztitako guztia lehortu egiten da, zurekin egun hotzak bero bihurtzen baitira, babestu nazazu. Zaudela nire alboan, apurtu iezaizkidazu, saietzak zure besoen artean. Igo gailua maigabearen barruan, altuera gero tongiago aigartzen da, ezako eten aldirik zure planetan, espazio mugagabean gora eta gora. Tazuk betetzen dizkidazulako nirut guztiak, tazuk alaitzen dizkidazulako egunak, tazuk egiten didazulako dana errezagoa, tazuk argitzen duzulako nire bideiuna, zurekin eguzkia zelako inoiz eskutatzen, zurekin euria eta hotza ez dira agertzen, zurekin guztitako guztia lehortu egiten da, zurekin egun hotzak bero bihurtzen baitira, babestu nazazu, zaudela nire alboan, apurtu iezaizkidazu, saietzak zure besoen artean, berotu nazazu, zure arnasketarekin nire teladian, disfruta dezagun, bakoitza bestearen konpainia. Sola irurik ezagoela, bat-batean kontun gaztu egiten zarenean, igoerarekin jarretzea nahi duzula, bidaia gustatzen ari zaizu eta elkarrekin betz guztia zuriz jazten da eta elkarrekin. Tira, eguerdiko 12:30 pasata direla iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean dugu Mikel Martinez aktorea, ondo etorri. Euskal aktorea. Eskerrik asko, esaten da, ondo aurkitua edo, bueno, oize. Tira, bilbide luzea duzu, aurretiaz edo, aurrera bira ere luzea seguru, beraz tartean teatroari helduta abiatuko dugu gaurko elkarrizketa, ez? Hor, hainbat gauz badira, txapel horren azpian, orain zer duzu esku artean?
Ibilbide laburra, eta tarteanena ibilbidearen erdia. Eta, bueno, egia esan beste gauza dauzkagu orain esku artean, esku arteanen batez ere, bueno, hiru sortzaile gaude batez ere, eta gero beste persona batzuk, ez? Denak ere sortzaileak, Patxo Telleria, Jokin Oregi eta ni neuk. Eta orduan, bueno, Patxo Telleriarekin bauzkat egiten ditugu ez dokiruren formato, ez dokiru deitzen diogu humoresko, humore berezi bateko montajeak, eta horietatik ez dokiru eta ez dokero, euskal musikarekin jolasten dugu, ez dokero, gure zoramenarekin jolasten dugu, eta, bueno, barre egiten dugu geure buruaz, eta gizarte honetaz, eta euskal munduaz, eta euskarak presentzia handia dauka, euskara da beste personai bat, eta ez dokiru eta ez dokero. Gero badago beste egiten dugu ere beste obra bat, ja humoreskoa ez dena, bueno, oso ez dakiz zaila katalogatzeko Patxo Telleriarena, baina ez Patxo Telleriarekin, Alderrai. Orduan horien mezuak ere, edo horien emanaldiak ere egiten ditugu. Eta horrez aparte, ni neuk, edo tartean barruan, edo ni neuk, monologo, edo bakarrizketak, edo formato txikiko obra batzuk dauzkat, eta horiek ere, beste zirkuito batean ere egiten dira. Tabernaria, Biba Boi, Irati Agirrezkoenarekin, eta beste batzuk. Ez, Patxo Telleria aipatu zuez, elkarrekin hori ez, denbora ere badaruzue lanean, eta esan genezake estilo propioa ere gauzatu duzuela? Bai, dena dago inventatuta, baina batez ere hemen euskal antzerkiaren barruan eta euskal kulturaren barruan edo, gure sigilu propioa eta apuruan berezia daukagu, ezta? Bai, humorea egiteko era berezi bat, Patxoren eskutan dagoena batez ere, bera delako gidoilaria eta berak idazten ditu testuak, biok elkarrekin gero zehatzen dugu eta osatzen dugu lana, ez da. Eta, ez dakit lotxa ematen dit esatea, baina bitzen zait oso humore inteligentea dela, eta oso humore ironikoa, eta oso zentratuta dagoela gure gizarte honetan, euskal munduan, eta horrela eta, konektatzen dugu oso ondo publikoarekin. Eta uste dute, hainbeste obra egina dauzkagu formato horretan, egia esan Patxok kriston meritua dauka formato berdinarekin, eta horrela oso gauza ezberdinak eta onak idatzi dituela eta egin dituela, eta posik gaude, galtzelari naiz. Humorea aipatu zu batetik, gero elkarrezketak izaten dira nagusi ere normalean, eta horrek ere agian egiten du ikuslearen ganez gertuago sentitzeko joera? Batez ere gure publiko euskalduna da, orduan murriztuta daukagu publikoa, beti izaten dut alde batetik, daukagu handikat edo hori, baina beste aldetik publikoa ondo ezagutzen dugu, eta gainera konkretoki obra honetan, beste obra batzutan euskeraz egiten dugu, baina eta bentaja bada jakitea ze publiko eukiko dugu, euskalduna, eta horrela, baina gaia izan daiteke New Yorken gertatzen den gauza bat, eta horrela Alderrai bera esate baterako, ez? Baina formato honetan ez dokirun konkretoki, barre egiten dugu geure buruarekin, geure kulturarekin, geure jaiekin, euskararekin pila bat, eta publikoa oso identifikatuta sentitzen da, oso ondo daki zertaz hitz egiten ari garen, eta bere burua ikusten du hor, eta bere buruaz barre egiten du. Eta iruditzen zaigu hori oso sanoa dela. Ez esan duzu giztagendari eragiten dioten gaiez eta aritzen zarela bereziki, ez dakite ez do gero eta zapurtsoa gehiago kontatu alde guztun? Ez dokirun esate baterako, jolasten dugu, esaten azpititu moduan, euskal musikaren benetako historioa, eta ez dugu esaten horrekin jolasten dugu ere, historia, baizik eta historioa, porque da gure historio falsua, benetakoa ez dena, jakina, bi personaje zoroak
garelako, ustez asko ulertzen dugula euskal musikari buruz, eta jolasten dugu horrekin, eta batez ere, gure gidoiak oso testualak dira, asko jolasten dugu testuekin, eta esan nahiekin, eta ironiarekin, eta esaten denarekin, nola esaten den, eta orduan asko jolasten dugu publikoak oso ondo ezagutzen dituen kanten letrekin, eta hori bueltak ematen dizkiogu, eta horrekin umorea egiten dugu. Orduan jendea oso identifikatuta, oso ondo ezagutzen ditu letra horiek, oso ondo identifikatuta, eta barre egiten dugu, ematen dizkiogu bueltekin. Eta ez dokeron, beti egiten dugu barre gure buruaz, baina ez dokeron, batez ere ez dokeron, ez dok erotuta gaude, jolasten dugu geure Mikel eta Patxoren pertsonekin eta horrela barre egiten dugu, eta hau da, gu zer gara, gu gara, bizitza osoan edo antzerkian, euskaran eta antzerkian inguruan ibili garenok, eta horrela, ez? Eta orduan barre egiten dugu horrekin, Patxo desesperatuta dago eta ja utzi nahi du, porque ja kontuatu da, ja publikoa gutaz pasatzen dela, baina ni naiz kisote bat edo esaten duen aberriak behar gaituela, eta orduan arrastatzen dute nire Pantxo maitea, nire jolasten dugu izen horrekin, arrastatzen dut edo, eta ematen dugu road movie bezala eta horrela, egiten dugu bidai bat edo Euskal Herritik gure zera antzerkia edo banatzeko, eta orduan jaisten gara, ez dakit, Oñatiko zera santutegian, edo Iruñako zezen plazan, edo Donostiako danborradan, edo Guggenheimean, eta horrela, eta horrekin, eta beti zera frakasatu egiten dugu, eta kriston erridikula egiten dugu, ezta? Eta, hoxe, orduan, barre egiten dugu ere, hemen dauden jai batzukin, eta ikono batzukin, eta Donostiako haizearen orraziarekin, ustez oso ganberroak gara, baina, mesutxoak eta gauza kuriosoak edo sartzen ditugu hortik. Eta guztia gainera euskaraz, ez? Berriak behar du euskarazko antzerkigintza? Euskal Herriak behar du, bai, euskararekin disfrutatu eta euskararekin gauzak deskubritu, eta euskaldun izateaz harro izatea, eta suerte dun sentitzea gauza ederrak ikusi dituelako euskarari esker, eta hori da gure helburua. Publikoak ondo pasatzen da, eta euskaldun izateaz suerte dun sentitzea eta harro sentitzea. Eta hori lortzen dugula sentitzen dugunean, gu suertekoak eta gara, eta harro sentitzen gara gure lanaz. Eta horrekin lotuta ere, zuk zure begietatik nola ikusten duzu euskarazko antzerkintzaren panorama orain? Galdera potoloa. Ondo ikusten dut, denbora pila bat daramat honetan, eta bakit konpainia bakoitzari eta profesional bakoitzari orain dela 30 urte, ez dut gehiago esango, 30 urte, baino gehiago kostatzen zaigu gure lana plazaratzea eta arrakasta edukitzea eta horrela. Baina ez egoera txarragoa delako, egoera hobea da, publikoa dago lehen ez zegoena, edo beste goen oiturarik, eta horrela, baina orain dago publikoa, eta dago profesional pila bat, eta oso jende ona, oso talde onak, eta profesional onak, edo amateurrak, oso gauza onak egiten dira, eta orduan dago kriston kompetentzia. Orduan, nik uste dut, egoera oso ona dela, baina bai bakoitzak, agian talde bakoitzak eta persona bakoitzak ez dago dizu, oso zaila da aurrera ateratzea, eta egia da.
Baina hoize, kompetentzia eta gauza asko daudelako, orduan, behartuta gaude, ondo gauzak ondo egiten, eta arrakasta egokitzen, eta horrela. Esan nahi dut lehen oso normala zen antzerki lan bat egitea, eta denborarekin, eta zailtasunekin, eta horrela, guk horrela maskaradan egiten genuen, Gaztibeltzaren karabinak, pistolaren begizuri beltzak, eta egiten genituen 150 funtzioi urtetan. Eta gaur zaila da, gaur egiten baduzu 50, 60, hori ikizton arrakasta da, ez? Hoxe, nik uste dut egoera oso ona dela, baina profesional bakoitzari eta talde bakoitzari egia esan, kostatzen zaigu horreateatzea. Gainera, adibidez, zinen mara begira Euskal Herriko produkzioen loraldi batez hitz egiten da azken aldian asko, antzerkintzan? Antzerkian ere bai oso ondo dago, eta nik uste dut komplementatu egiten direla, zinea eta antzerkia. Eta ero bestaldetik, beste kontutxo bati helduta, tartean teatroak, zine Bilbaurekin batera ez, 10. edizio baten, esan da antzerki laburren sariketa bat mandu ez, konta eguzu apurua gehiago sariketa hortaz? Bai, tartean eta Kafe Bar Bilbao, kasualitatez ni nago bietan, agian horregatik izango da, saiatzen gara zer egiten, antzerki munduan, edo horrela, ez? Batzutan emanaldiak antolatzen ditugu, eta bago gauza bat, 20 urteetan ja antatu duguna da, teatro laburreko saria gidoiak saritu egiten dira. Asmoa zein da, gidoilariak animatzea edo idazten eta horrela, ez? Eta, formatoa aukeratzen dugu teatro laburrekoa iruditzen zaigulako. Alde batetik gero eta eskari gehiago eta arrakasta gehiago daukala formato hori, teatro laburrekoa. Leku txikietan, leku ezoikoetan egiten dena. Eta bestaldetik ere, apur bat errestasun bat jartzeko ematen du berez. Gauza ederrak egitea inoiz ez da erreza, baina, gauza ederrak 20 minututakoak, suposatzen da, errezagoa dela, gauza ederrak ordu bete eta erdikoa, baina, ez? Eta, 20 urte daramagu horretan, ematen dugu sari bat euskeraz eta beste bat erderaz, eta, saiatzen gara gero hori plazaratzen, batzutan irakurketa dramatizatu bat, beste batzutan antzestuz. Eta aurten euskarazkoa konkretuki Lutxo Egiak irabazi du, beti barkamena eskatzen dugu irabazten ez dutenei, porque egia esan hau juzgatzea oso zaila da. Baina, eman diogu Lutxo Egiari 14 antzeslana, bakarrizketa bat da, 20 minututakoa, gehiago agian, eta, niri personalki asko gustatzen zait, eruditzen zait oso testu ederra dela, eta, animatu naiz edo montatzen eta egingo dut. Eta orduan, orain otsailean 4 zera festival, teatro txikiko, antzerki txikiko festival handi horretan, horrela ditzen diogu, hor estrenatuko dut, datorren astean, eta gero Pabelizeian, teatro txikiko festival horretan ere horre emango dut. Formatu txikia esan duzu ez, hainbat lekutara edo toki gehiagotara ere eraman daitekela, eta festival honek 4 ere ez hori eskaintzen du. Bai, eta arrakasta handia dauka badamago ja 5 urte festival horrekin, hau da, leku ezberdinetan, leku txikiak, leku ezberdinetan egiten denak alde zarrean, Euskaltzaindian, Zazpikatuka Gaztetxean, Biran, Kafe Bar Bilbao, aurten ere Kalderapekon, eta egiten dira emanaldi ezberdinak eta publikoa mugitzen da batetik bestera, eta horrela 2 emanaldi edo 3 emanaldi, segun bakoitzaren luzera zein den, ezta? Eta nik uste dut, saiatzen gara gauza ederrak eskaintzen, baina arrakasta handia daukagu publikoa, dena beti dago beteta, eta horrela, eta nik uste dut arrakastaren arrazoi bat da ikusten dela, medio gutxirekin, baina bertako kaleko jendeak gara, eta interes
ez politiko, ez krematistiko gabe edo prestatutako gauza bat, ez? Jendeak sentitzen du hori, jendeak sentitzen du antzerkia oso hurbil, oso kalean dago, oso etxetik hurbil, auzoan, eta bestaldetik ikusten da borondate herrikoi batek antolatutako gauza bat dela. Eta entzakit, arrazoi egengatik, eta, bueno, montajeak onak edo zainonak edo superonak direlako, egia esan publika hurbiltzen da eta oso pozik gaude. Eta hor besteak beste, 4 jaialdian, aipatu zu ez, 14 lan horrekin, hor geldu diozula eta animatu zarela ez? Bai, oso bakarrizketa bada, monologo bat, oso brillantea iruditzen zait, eta oso kuriosoa, komikoa da, baina komizitatea egiten du gai potolo batekin, suizidioarekin, eta orduan hor dago kontraste hori, eta oso gauza berezia, eta, bueno, espero dut jendeari gustatzea. Eta bakarrizketa da, hau, kasu honetan ez, gustatzen zaizu, gustora ibiltzen zara bakarrizketetan, edo nahiago duzu ez, beste jende batekin holtza konpartitzea? Bueno, asko gustatzen bakarrizketak, bai, beti danek asko gustatu izan zaizkit, bai ikusle moduan, ikusi ditut gauza batzuk, eta gero egile moduan, egin dut kontrabasua Patri Suskinena, aspaldian egin nuen, 300 emanaldi, edozein lekutan, oso leku txikietan, antzokietan ere bai. Monologo batzuk egin ditut, eta bai, gustatzen zait. Gustatzen zait ikusle moduan, eta beti esaten dut, ikusle moduan sentitzen, jendeak askotan galdetzen, zuk galdetu aldi da zurain, eta ez da zaila edo monologo bat aurrera eramatea eta publikoa konektatzea eta horrela, eta orduan nik esango nizuke. Askotan ez duen moduan, ez. Bai, aktorearen edo agian bauka zailtasun berezi bat, baina publikoaren ez. Publikoa nik uste dut, nik neu publiko bezala, monologo bat ikusten dudanean, harrapatuta gelditzen naiz, aktore bakar batek edo egiten duenarekin. Eta nik beti esaten du printzipioz, monologo batek abantaila dauka hasten denean, kriston montajea, baina abantaila dauka. Gero, monologoa, bakarrizketa, aktorea, edo, nola egin duzun txarra baldin bada, abantaila guztia galtzen duzu. Baina, printzipioz, abantaila daukazu. Nik meu bentsat ikusle moduan, horrela sentitzen dut, pila bat gustatzen zaide, oso gauza ederrak ikusi ditut, Dario Fogera eta beste batzuk, eta orduan bai gustatzen zaite egitea. Eta saiatzea, jendea engantzatzen edo. Bai, ez azkenan publiko denak ez atentzioa puntu berdinera. Bai, puntu berdina da, kriston desafioa. Bueno, antzestea, bai bakarrik egonda edo lagunduta da kriston desafioa, eta beti esaten dut ere, beti esain, nik mendigo izalea ere zen naiz, egon 8.000 batean, nanga par baten, eta horrela, eta kriston desafioa da, nik eszenatoki batera igotzea horrekin konbaratzen dut, kriston desafioarekin. Eta kriston desafioa oso desafio psikologikoa, ez da hainbeste fisikoa, baizik eta psikologikoa, eta zer da psikologikoa, dena eman behar duzula, dena sentiarazi behar duzu, eta orduan publikoari sentiarazi egin behar diozu, zuk kontatzen duzuna edo gorpusten duzuna, ez? Eta da kriston desafioa, eta inoiz ez duzu lortzen. Orduan, baina abantaila badauka zinearekin konparatu, eta emanaldi honetan bakarrik eman duzula, lortu duzula 170, baina hurrengo emanaldian, kontxo, izango da 172. Eta orduan, kriston burruka, emanaldi edo saiatzen da dena ematen eta publikoa emozionatzen, ez? Lehen aipatu duzu ez, Maskara antzerki taldea bera ez, nola gogoratzen dituztu hasierako garai horiek ez, izan ere, kontatu duzu ez, bazirela emanaldiak ehundik gorako besteekin. Emanaldiekin, eta horrela, emanaldiak montajeak, sasoi hartan, ez egiten ari naiz 80etan edo horrela ez,
laurogeita hamarretan eta horrela, gu ginen eta antzerki talde asko horrelakoak zeuden, antzerki talde profesionalak eta horrela baino, bai, profesionalak ginen, baina ginen talde handi bat, musutruk eta kriston militantziarekin eta horrela lan egiten genuenak. Gun maskara da eta karraka eta geroa, komikos dela legua lehenago, karraka eta maskara baino, horrelako, zen jende multxo bat guzti emana horretara eta oso kondizioi prekarietan, baina berdin zion kontua zen ideal baten aurrean edo horren bila lan egitea. Maskara den idealak ziren euskara batez ere eta antzerkia ez. Eta hor geundenok, ni neu eta batzuk batez ere ginen euskaltzaleak eta horrela antzerkizaleak baino gehiago. Gero antzerkiarekin zaletu gara, behintzat hori gertatu zen, baina lehen zen militantzia pura idura. Eta orduan egiten genituen gauzak indar eta gogo handiarekin eta horrela, baina batzutan txapuzillo ederrak ere egiten genituen. Esate baterako, euskara beraekin, denok euskaldun berria, gainera ginen maskarada antzerki talde euskara hutsez egiten genuen, bakarra gero Donostia batzuten beste batzu, baina beti egiten zuten euskaraz eta erderaz. Guk euskaraz eta euskaldun berriak, nigo euskaldun berria naiz, eta daukate, Bilboko euskara, haien akatsekin, eta, hoxe, Bilboko euskaldun berrion euskaldun berri zarron euskara daukate, eta listo. Baina lehen, benetan geneukan, imaginatzen dut euskaldun zar baten belarrietan kriston mina egiten genuela. Orduan, akatsak geneuzkan, baina kriston ilusioa eta kriston indarra, eta horrela gogoratzen dute denbora horiek. Eta gauza ederrak egin genituen. Gazti beltzaren karabina, lehenengo Dario Foren obra bat, pistolaren begi zuri beltzak, Arrizko aresti hau, arestiren obrarekin, personaia kontatu eta obrak, hori oso fuertea izan zen. Lehen komentatu dut, kontrabasuarekin Patrick Suskinen, esan edut testu universal bat, horrekin ere kriston arrakasta, gero hasi ginen agian gero ez dokiru Patxo eta Biok egin duguna, eta horrela hor hasi zen ziurazki lehenengo hasia marskarada izan zen, marsk anaien testoekin jolasten genuela eta Patxok egindako beste gauza batzuk, eta hor hasi zen agian orain daukagun hildo, jendeak inor publiko asko eduki du ez dokirurekin, eta imaginatzen dut hemen ikusten ari dena ezagutuko gaituela ziurazki, baina inork ez ezagutzen adibez Marx anaiak hartzen baditu agian umore mota hori ulertuko du zer egiten dugun, ezta? Hoxe, beste obra batzuk egon ziren, eta oso garai polita. Garai politak, eta, aipatu dituzun kontu guztiak aintzat hartuta, gaurko begiradarekin zer ikusten duzu agian gehien aldatuela, Badira gaur egun gazteak halako grinarekin, eta, apurrat militantzia zitzaiten zenuen ere, sorrera horretan, nola ikusten duzu, belaunaldi berriak eurak? Lehen komentatu dut, eta falta ezean zait esatea, gauzak, zuk orentxe galdetu duzuna, lehen ginen taldeak edo hori agian posiblea zen, eta posiblea zen soziolog, esan nahi dut. Baina gaur ere oso zaila da, gaur ere nahiko profesionala izan behar duzu, emanaldiak egiteko diruak ere nahiko instituzioetan daude, lehen diruak edo esfortzuak herrian auzoetan zeuden, eta horrela, ezta? Eta orduan, orain, honegatik edo besteagatik eta gure burua ere aldatu delako, edo, ez dakit, kontua da, produzio talde txikiak dira, eta produzio talde horrek, enpresak dira 2-3 personenak, eta horrela, eta enpresa horiek prestatzen dituzte obrak profesionalak, parametro profesionalekin, eta jendea kontratatuz kanpotik eta horrela, eta orduan produzio
unitateak eta horrela asko txikiagoak dira, eta asko jende gehiago dabil hortik aktoreak edo teknikoak edo en fin, edo jantziak egiten dituztenak eta horrela profesional autonomoak hortik dabiltzenak eta horrela kontratatu egiten direnak eta horrela horretan aldatu da agian apur bat, eta gero asko jende gehiago dagoela, oso gauza onak egiten direla, gazteak ere badaudela eta oso gauza ederrak egiten dituztela. Eta bukatzeko luze hitzen ahalko genuke, baina tira denborak ere baitu bere mugak. Nun ikusi alzaitugu, aipatu ditugu hainbat obra eta bar, data konkretuei begira edo hurrengo... Begira, ez dute prestatuta eduki eta ekarri, baina, datorren astean, esate baterako, aste artean egongo gara Baionan, Patxo eta biok ez dokero egiten, hor badago antzoki txiki polit bat, Luna Negra ditzen dena, hor Baionan, aste artean, uste dute arratsaldeko 7etan dela. Gero, ostegunean, 4-3, 14 zera montaje handi hori aktore bakarra eta eszenografia aulki bat daukana eta testo polit hori Lutxo Egiarena, Kafe Bar Bilbaon. Eta gero datorren, urrengo astean, badago Mungian Alderrai. Tartean beste obra bat, eta horrela ja esain humorezkoa, apur bat dramatikoa, baina oso kuriosa Patxoren testoarena. Horiek dira, bi aste hauetan, ez dakit zeo zarrazten zaidan, eta gero, gerokoak. Ondo da, horrek data horrek apuntatuta, uzten ditu hemen, ikusleak ere idatzi dituzten, eta eskerrik asko gurera gaur gerturatzearen. Eskerrik asko zuei. Tira, eta laster gara bueltan eguneko solasaldiari heltzeko. Badago beste kontatzeko modu bat, dana vertikala. Eta nire ustez, askok konfunditzen dabe hori poesiakin, baina hori ez da poesia. Hori da, zeu zagozen 0 puntu hortati mugitu gabe kontatu nahi dozuna. Ez duzu nahi mugitu, esartu. Haupa, Maika Telebistako lagunak, gu Sweet Rage gara, 2021an sortutako talde bizkaitarra, eta hemetik gatoz erabaki ausartak, deituriko singela aurkeztera, eta, espero dugu zegoen gustokoa izatea, eta lastera arte.
Bueno, ordua eta pasata iritsi da solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dauzkat albo banatan Izar Castillo, ondo etorri, eta Ibon Meñika, kaixo. Hala, ekarri. Tira, ziko gara hitz egiten, abortuaz, abortatzeko eskubideaz, izan ere, Auzitegi Konstituzionalak 13 urte beranduago, abortuaren legeari buruzko erabakia hartuko du, gaur espero da, eta tozen egunetan espero da, eta hor, tira, bestak beste PP helegite bat sartu du, bapur bat, 1985ko legera kasik bueltatzeko, ez? Baimentzeko abortua oso kasu gutxitan, ez? Gaur egun halako eztabaidai heltzen ibiltzea, ez? Atzera egitera begira? Bai, egia esan da, gaude 2023an eta jarraitzea honelako eztabaida batekin, non internazionalki giza eskubideak onartu eta ezarri dabe aborturako emakumentzako giza eskubide bat dala, ez dakit nondik nora sartu aldan edo zergaitik eman aliaken hotza alde batetik eta bestetik sartzea alako esarpenak esateko ez dutela nahi edo legea bueltatu nahi dabala 1985koa eta tribunalak onartzea, auzitegiak onartzea. Niretzako, gu mugimendu feministatik, urtez emakumeak daroago gure aurrekoak eta guk eskatuten hau mugitu ezin izatea, hau dala eta giza eskubidea izan da, ez dagoela eztabaidarik eta ez bakarrik estatu espainolan, baizik eta mundu mailan aldaketa garrantzitsuak eman aldirela, ikusten dugu hainbat herrialdetan, nola ondino emakumeak pairatu aldabe kartzela zigorra, gainera ez bakarrik medikalizatuta dagoen abortu bat egitearren, baizik eta bebai naturala izan da. Hau da, ulertezinak ez diren gauzak, eta hau datorren esarpenetik dira patriarkatuak egindakoak, eta jarraitzen dute, euren inposaketa jarri nahian, emakumeon gorputzak ez daude salgai, eta guretzako, bakarrik dira, hiru hitz direla doako izan behar dela, segurua, eta askea. Azken finean, emakume batek bere gaitasun guztiak ditu, izateko eta erabakitzeko bere gorputzaren gainean, eta orduan ez legoke egon beharko 2023an halako eztabaidarik. Gainera horren bueltan eztabaida handia egon da, ia ze informazio eman beharko litzaioken emakumeari abortatu baino lehen hor Gaztela eta Leonen ere ez da izan apur bat kontuak. Bai, eta gainera, izarduan hildotik, momentuen arabera, eta karo da, zetestu ingurutan emoten direzen nolako eztabaidak, berreskuratzen ditu, eskumak eta batez ere oso potere eta zelan baite horrelako aurrerapenak edo horrelako eskubideen aurka aurkezten da direzen lobby, potere, entitate, alderdi, posizio ideologiko askok berreskuratzen dituzte horrelako eztabaidak eta etengabe kolokan jartzen dituzte urten poderioz, borrokaren poderioz lorturiko askatasunak eta lorturiko eskubideak, ez? Eta testu inguruan gainera emoten da, ez? Igez baitere Monsana estatu batuetan, mundu mailan baitere elementu horiek baitere modu baten bestean eztabaida gai daude, inkluso, jada ez izarrak aipatuen moduan, gaur egun eskubidea onartutzat ez dauden lekuetan dagoen oeteko, ez? Apalketa dagoen urraketa, baizik eta inkluso lortu izan direzen lekuetan ez baian mantentzen dela, ez? Eta Espainiar lobby poteretsuek etengabe plantatu izan dute horrelako eztabaida bat, eta momentu honek baitere baliatzen dute indar posizio bat esartzeko, ez? Eta evidentia dena da, erantzuten diotela parametro ideologiko eta politiko batzuei, interes huts batzuei erantzuten dietela, eta hemen ez baian dagoena da emakumeen eskubideen defentsa eta hartatua izateko defentsa, ez? Eta hori defendatu beharra dago une oro. Bai, ez gero hor bada beste kontutxo lotuta, astenetan gertatu dena edo, abortorekin lotuta, izan dela atzoko egunean legebiltzarrera hurbildu ziren Askabide klinikako, hiru bozeramaile, arielako jasotzen ez, protesta hauek Elizaren inguruko jendarenak kliniken paran eta bar, hor bada lege bat, non, ez agian existitu ere zen egin beharko, ezin dira protesta hauek egin, eta punto, baina, eskatzeko mesez legebiltzaran, errespetatzea edo jartzea neurriak, jende horrek ez egiteko protesta horiek parean. Nik uste dut, eta ni ez dekut inolako zalantzarik, azken finean, abortuak
esaten dozkuna emakume hori da jarraituko dugu zuen sexualitatea zapaltzen eta saiatzen hausten. Hori alde batetik. Orduan, nik ikusten dudana, eskaera hauekin eta zergaitik onartzen diren, azken finean, zuk eskatu ez, baina komunikatu egin behar dozu kontzentrazio bat egingo dozula. Nik ez dudana ulertzen da, konzentrazio batek giza eskubideen kontra baldin badoie, zergaitik onartzen da. Hori alde batetik. Nik Askabideko lagunek egindako eskakizuna, ikusten dut guztiz normaltzat, baina gertatzen dena hemen da, nik uste dut, eta jarriko dut mai gainean, misoginia hutsa dela emakumeen kontra eta gure emanzipazio, ez bakarrik sexuala, bizipen emanzipazioa ez dutela nahi, jarraitu nahi dute gure gorputzak eta gure pentsakerak eta gure izaerak, patriarkatuaren menpe egon daiten, gizonek, porque gero, claro, nork hartze ditu alako, hausetegiak ondino, nor dira gehien direnak gizonek. Orduan, da, como, azten dira, eta gainera dira ridikuloak, Lamantzan gertatutako, ez dakit, bizelendakaria izan zana, edo dana, berba egiten gure, abortuaren inguruan, eta esatea, ez dakiela esera ordunaldien inguruan, eta noski baietz, ez dakizula gizon bat zarelako, hori azteko. Ez deko zu gaitasun hori egiteko ume bat. Orduan, mesedez eta favorez, izildu zaitezi, naskatuta gaude, utzi gure gorputz eta ezberbaitea, eta utzi guzue, gure erabakiak garela, ze ez gara adingabekoak, pertsona helduak gara, badakigu pentsatzen gure kabuz, eta ez dugu behar, eurak, euren legeak jarraitzen esartzea, eta gainera olakoak baimentzea. Porque mintzen gaitu, bai psikologikoki, askotan fizikoki, pertsona hauek ez dabe inolako neurriri jartzen, eta agresioak dauze emakumerekiko. Nor zara zuk esateko nik neure gorputzarekin zer egin behar dudan? Eta jarraitzen dugu hori, azken finean, da misoginia hutsa. Niretzako da misoginia hutsa. Eta hor bada ere ez, alderdi politiko edo agintari politikoen jarrera ez, legebiltzarra hurbildu behar izatea eskatzeko mesedez legea bete dadin ez, ez inor klinikaren aurrean. Bai, eta lehen izarra Juan Hildotik hor fondon badagoelako bestelako elementu bat, ez? Eskubide osoa daukate gainera, eta babestua izateko eskubidea gomarko litzateke, baina segitzen dugu elementu tronkalari baita ere erreparatuta, ez? Eta da, klinika pribatu bat izaten jarraitzen du, eta doakoa seguru eta azke izateko osasun sistema publikoak bermatu beharko luke, ez? Eta hori da delengoko eztabaida. Gero ja da, bestelako egoera batzuk emoten direa, orduen legez eta zentzuz baita ere babestu izateko beharra eta nolabait ere horreri heltzeko beharra badagoela. Ez nahiz esan guratxoa dan, berau hori baitere eskatu beharra, ez. Eta nik aipamentxo bat egin nahiko nuke baitere, niri kuriosu irudia zena da, nortzu diran, ez, horrelako ekinbideak egiten dituztenak. Eskubidea aukin dezakete horrelakoak egiteko, lehenko eztabaiari lotuz, baina nortzu dira, ez. Eta hor, 40 días por la vida izeneko elkarte batek egiten ditu, 25 bat herrialdeetan dagoena, batez ere mundu anglosaxoian dagoena, estatu batuetan jaioterria daukona, lobby lan bat egiten duena bere moralideen araberakoa, eta horrelako ekinbide egiten dituztenak, ze presio sozial eta indarra daukien horrelako presio sozial bat sortzeko, ez? Eta iruditzen jazteneko pertinentia dela, hemen eskubideen planoan kokatu beharrean ez da bai da, moralidaderen planora jo nahi dalako, eta noraiteko talka hori, eta talka hemen gakoa da eskubideen arloan, ez? Emakumeak ukimarko luketen eskubidea eta babestuak izateko eskubide hori babestu izateko, eta aldiz batzuek bere moralien arabera esartzen dutela bere marko morala, ez? Eta hor, uste dut, talka horretan, benetan gailendu behar dana da, eskubideen eztabaida, ez da? No, guztiz ados, porque zu dinozun, azken finean da moralitatea eta dago lotuta, egin aldugu hemengoak, Europan zehar gertatzen dana, esango dugu mundu oksidentalean, baina dago azken finean lotuta erlijioarekin. Eta bebai, emakume hori esartzen jakuzan, txiki-txikitatik errutasun edo erru sensazio horrek, askotan, emakume batzuentzako abortu bat egitea, eurentzako ez da traumatikoa.
Eta hau bai, deusestatu behar dugu imaginariotaz. Badauz, emakume batzuk, non egin behar izan dugu, edo egin dute, eta ez da izan traumatikoa, zergaitik. Ez alako momentua, ez egoalako egoera ekonomiko, edo ez zuten nahi, punto. Eta inork ezin dau esan, no, eske beti traumatikoa dela. No zara zu jakiteko eta pertsona baten bizipenak kolokan jartzeko pertsonak esaten badu adibidez ez duela txarto pasatu. Beste batzuk, noski baietz, txarto pasatzen dabe, laguntza psikologika behar dute, pila bat, aferak dauzelako barne, bai kanpoaldetin etorten jatzunak, zuk sentitzen dozuzanak, gizarteak esartzen dituen normatibizazio horretan zelan jokatzen dozun, baina zuretza, bebai, bi alde horiek ikusi behar ditu. Eta ez da beti alegazio bat da hori beti. No, emakumentzako eta hobe da adibidez, zu behartzea 14-15 urteko neskato bat, ume hori izaten, zenolako ondorio psikologikoak eta ekonomikoak eta sozialak izango dituen berarentzako eta gero gongo da superondo, porque ja umea izan da, claro, probida gara. Zer gertatzen da gero familiaren inguruko, no? Familia, eurak ulertzen duten moduan familia esarrituta laguntzak dauz, porque, claro, emakume batek esan handu behar bada, egoera ekonomikoa txarra baldin bada, badauz legeak, non bermatuko duten nire egoera sozioekonomikoa, ez? Baina ez daude. Orduan, ez baldin badauz, ez badago ziurtasun bat, eta ez bakarrik, emakumeak ez badu nahi, punto, ez dago eztabaidarik. Eta hau, 2023an gaude, eta jarraitzen dugu, eta ez da naskagarria, aspergarria baino, eta emakumeok beti, saiestuko dugu eta saiatuko gara, emakume hauek defendatzen. Eta azkenean jartzen ditugu gure gorputzak. Euren aurrean. Talka bat dagoenean esateko, ez, nahi badugu, edo emakumeak nahi badugu, egingo dugu. Gertatzen dana da, zelan egingo dan, eta zenolako ondorioak bere emakume horren bizitzarako izan aldauen. Abortu bat ez bada legala, ez bada doakoa, eta, klaro, ez bada segurua. Gero horre bada gai bat azken asteetan, hilabetetan ere pilpilan egon dena dela, baietz da baietz legearen bueltakoa, ez dakit jarraitzeko aste izan duzuen ere, ez, egunero gauz bat, beste bat, horre, badira ere igual alderri politikoen arteko ikamikak tarteko? Bai, eta elkarrotua daude, ze azkenean, ez, hemen eztabaida batzuk nondik abiatzen diren, ez, eta hortik ze interesen arabera jokatzen diren, bihurtzen dira baitere eztabaidaren egiteko muina, ez, eta lehen aipatu dugun bezala. Eskumak bere marko mentala eta ideologikoa esartzeko nahi bat dauko, eta eskubideen plano hori zeharkatu eta ez baian jarri. Besteak beste, eta abortuarenak baitere eta egon dagoen moduan, naiz eta gerora jakin badakigun, eta historikoki baitere mon izan da, abortatzeko bestelako bide batzuk jorratu izan dituztela, dirua edo horrelako eskumena aukin izan dituztenek, ez? Orduan, une honetan nahiko une erabakigarria somatzen da dagoela, ez? Eta ziurrenik urrengoko hilabeteetan, eta ikusiko dugu, martxoaren 8 baitere gertu da, eta seguramente zeharkatuko deuen eztabaida da. Eta hor nik uste dut, lehen esan dagoa, eskubideen eta aitortza non kokatuta zer jarri zentroan dagoakoa, eta horre erreparatu behar zaio. Eta beste genutzeko guztia, pasarata eta esarpen izango da, baina hori jarri behar da erdigunean, ez? Bai, nire ustezke, azken finean egiten dabena da, emakumea erdigunean jarri eta gure eskubideak azkenean liskarra, sustatzeko, ez? Eta nik uste dut bebai dela, baietz bakarrik baietz da horren legearen inguruan, askotan dela edo dago sakon lotuta potereari. Ze azken finean, nik irakurri dute hainbat gauza, baina esaten da benean, kontratu bat sinatu behar dodan, edo ez dakiz zer. Beitu, barkatu, nik ez dut ja berbaik egiten kontsentimentuaren inguruan. Porque kontsentimentuak, emakume batek ez duenean nahi, esplizitoki agotzaz esan ezarren, esan aldau gorputzarekin, esan aldau begiradarekin, gure gorputzak tente jartzen dira, eta badakigu, zuk desiatzen badozu zeo zer, zure gorputzak zelan erantzuten duen. Orduan, nik uste dut, kontsentimentuaren inguruan berba, baietzaren inguruan berba egin arren, haratago joan beharko gineakela, esateko, benetan, mantentzen ditugun harremanak desiatuak diren.
gu gure badugu horiek egin, eta orduan, baietz esaten dugun, ala ezetz esaten dugun. Baina ez dago eztabaidarik. Eta beti, bueltatzen gara, abortua, zein konsentimentua, ze desioa, da nadago lotuta sexualitatearekin, baina emakumeen sexualitatearekin. Ze inork ez dau pentsatzen, behar bada, sexu eziketa bat eman behar dugu, bai neskentzako, bai mutientzako, baina mutiak gainera, honi azaldu behar jak ez hainbat gauza, porque ematen dau nagusik asko ez dutela ulertzen, eta horregaitik adibidez ordaintzen da emakume baten gorputzagaitik. Hainbat, ez? Porque nik poterea dekot zure gainetik. Orduan, jarraitzen dute, ez? Eta azaltzea, desiatuak izan behar direla sexu harremanak, ez direla bakarrik ezea kontu bat non baietz edo ezetz esaten dutzudan, nola ikusi, zelan emakumea, no? Porque gero jarraitzen daula de, no, eske ezetz esaten du, baietz esan nahi du. Eta hau jarraitzen dugu entzuten. Eta kolokan jartzen adibidez ezetza dagoenean, gero bortzaketa bat. Orduan dira, como pilo bat arista, bai? Eta zentrua beti emakumea gara. Baina, onartzen da, gure bizitzataz, egitea hainbat debate, hainbat eztabaida, eta da, utzi guzue bizitzen. Ez dugu behar egunero egotea berrietan esateko, porque dana da gure bizitza azkenean baldintzatzea. Eta ez dute onartzen, baldintza bat dala. Entzutea zelan egunero, eta gainera barre egitea, alako gauzetaz, nik institutetan noiala alako, hainbat klase moten, entzuten dozuzan gauzak, eta dago negazionismo oso brutala nera besaroan. Oso txartu egiten ari gara gizarte moduan, benetan. Eta horrekin lotuta ere, badira zuk aipatu dituzun kontu guzti hauek, eta adibidez lege honen bueltan jarria foku asko zigorretan, eta horrek hartu du protagonismoa, eta ikusten ditu artikuluak ez dakit Euskal Herrian, 50 pertsonari, ez dakit ez, murriztu diote, zigorra bai, ez dakit nik benetan fokua hor jarri barko litzateken. Eta ez, muina, igual izarduan hilotik ez, muinan baitere horrelako legedi batek, nik uste dut non kokatzeko apustu egin izan duen fokua eta zentroa, eta non, eztabaidaren bitartez edo nahi edo interesen arabera non kokatzen ari dan, zuk orain aipatu duzunaren logikan, ez? Eta ia da, nahiko onda ahaztua dagoela, eta eztabaida gainera planoak baiteren ahaztuta daudela, ez? Momentu honetan, ez dakit, ze valorazio egin dezakete, baina gobernu zentralean dauden bi alderdiek edo bi posizioek hartzen nahi dituzten noraiteko jokabideak ez dut uste ez laguntzen duenik, gaiaren konplexotasuna aintzat hartuta ere, ez? Eta nik uste dut hor, elementu nagusienetarikoa da, izarri honen hildotik, zentroan zer jartzen dan, eta uste dute horrelako legedi batek bere konplexutasun arista eta guztiekin, baina zentroan zer dagoen jartzen araberakoen eztabaida batekin berko zala, ez? Eta uste dut baitere, eztabaida parlamentari horren lekuko dizlada izan barko litzateke, ez? Azkeneko asteetan egunetan egin diren adierazpenek uste dut desbiratzen dutela guztiz eztabaida bera, ez? Eta hor nik uste dut hausnarketa inberko luketela termino politikoetan, ja ez bakarria gaian, baizik eta termino politikoetan alderdiek daukaten erantzukizuna baitik. Zuk esan duzu, niretzako klabea dan hitz bat, desbideratu egiten direla gauzak. Zelan da posible, 2023an, emakume batek sujetadoreak ez daroalako, titiburuak markaten jakozalako, debate nazional bat egitea, baina erotu gara. Emakumeak titiburuak ditugu, gizonek bebai, baina zer gertatzen da, gero dator, beste arista bat, dana emakumeon zera gorputzen sexualizazioa. Eta zelan da posible, ministra batena gainera, askotan, gero gustatu aldatu gehiago edo gutxi hau, baina Monterok esaten zuen moduan, eta egize da, ni ministra naz, heldu naz, baten ondoren esan doztie, ni hor egon behar naizela, banago. Zer gertatzen da honekin? Ni potere mai batean nago. Zer gertatzen da kalean, egunerokotasunean orduan, emakume guztiekin edo gehiengoekin, non gere gorputzak, ikusten dutela baldintzatuta, bai piropo, bai komentario, bai iritziak. Utzi, eske da dana da iritzia beti ematea, emakumean, bizitza eta gorputzaren inguruan. Beti, eta horrekin, egiten dena debe bai, da nagusiak eta beharrezkoak diren gauzak, adibidez gai sozialak,
Osea, alde batera ustea, ze ez dira tontakeriak, abera saltzen naizen, baina gertatzen dena da, desbiderazio horren bitartez, osea, nik kentzen dotzat orduak, kentzen ditut momentuak, beharrezkoak diren eztabaidak egiteko. Porque nik ez duena ulertzen da, eztabaida bat, pilo bat ordu hartzea, eta, interneten egotea hainbat eraso eta bar, horren inguruan, non langabezi tasa, non jendeak kalean bizi, non eskubide sozialak urratutak dauzela, eta lista da, zerrenda da, luzea ez, luzeagoa, baina eske itxein behar dugu ministra edo ez dakit noren titi buruen inguruan. Nik uste dut zoratzen ari naizela, ni pertsonalki. Eta, benetan hitz egin beharko liateken gauzez gaiz aldatuta, apurrat osakidetzara edo osasun zerbitzuetara begira jarriko gara momentu batez, izan ere, zaintza sistema bera osotasunan ere bada krisian, eta batetik Nafarroan, badugu orain sindikatu mediko batek abiatu duen greba bat, oso lotuta dagoena esklusibotasunaren eskaera horrekin, geroz eta diru gehiago eskatzen dute greba bertan bera usteko, honen atzean zer den, ze interes dauden ere ez dakit Donosti aldean badugu hor kristolako pototxa montatuta baita ere ez, nola izaete bizitzen apur bat, guzti hau. Justo nik uste dela, oraintxe bertan Izarrek aipatu duenaren horieteko paradigma bat, ezta? Benetazko problematika errealei erreparatu beharko nioke eta noiteko eztabaida sozial, politiko, instituzional bat horren arabera egin eta benetan erdigunean jarri eta beste gauza askotaz hitz egiten da eta bertan gaur egun osasuna bermatua izatearen egoera bat ez baian daukagula, eta gainera oso modu lasgarri batean. Eta nire utzen jazten nahiko esanguratsua dela, azken aldion batez ere, Nafarroan emon izan direzena, iruditzen jazte, badeko zela azaguarri batzuk aputxuet gogoeta orokorrera emoten digutenak, ez? Karo, testu inguruan kokatzen badugu, badago, zerbitzu publikoak indartzearen bitartez, osasun sistema hobeago bat izateren behar urgente bat, eta pandemiak gainera azkeneko urtetan baitera ere egotu izan zuena, ez? Eta demanda sozial horretatik gatoz. 2023 gaude, baina maila batean ez, testu inguru horretan kokatu duta gaude. Egon izan dira Nafarroan adibidez, azkeneko hilabetetan eskaera, demanda eta aldarrikapen ugari aipatu izan dituztenak hainbat zonalde ustuta daudela eta osasun zerbitzuak ez daudela bermatuak, ez? Bortzietan egin dela gutxi, izaten zutena zen, pediatriarako baitere ezintasun bat, ezaguela umeak hartatzeko espezializazio bat bermatua zonalde batean. 2023 urtean, ez da horri buruz egon beharko inateke hitz egiten, ez? Eta maila batean, eskandalua esan dezagun edo piztu izan den elementu batzuek egon badaude bestelako interes batzuk aipatzen dituztenak, ez? Atzo bertan Lab sindikatu baitere salatu zuen eta iragarri zuen baitere, esklusibiaren aferan baitere, basaukaztera datuak adierazten zutenak, termino oso naturalizatu batzuetan, hainbat eta hainbat mediku, eremu pribatuan lan egiteko joera basaukatera eta esklusibidadea kobratzen zutela eta legediaren kontra zijoala. Eta hori maila batean, bada debate publikoan garrantzi handiko elementu bat izan beharko litzatekena, ez? Oso zanguratsua da, zuk aipatu duzunaren hildotik, medikuen sindikatuak ekin izan duen aldarrikapenen logikan, egon da nobeteko, ez? Testu inguru, ez? Diario Navarrak adibidez, aipatzen zuen, oso legitimoak, zentzuzkoak, ziren aldarrikapen batzuk ziren, orain bestelako elementu batzuek gehitu dira, beste sindikatu batzuek baitere oihartzuna baitere lortu dute, grebarako deialdi batzuek bestelako termino batzuetan kokatu izan dira, eta adibidez Diario Navarra modukoak esatutena da, ez dala grebarako garairik igual oberena orain, ez? Lobby batek edo interes konkretu batzuetako sindikal ordezkaritza batek eukin duen aldarrikapen batzuetan bai, baina aldiz eztabaida zabaltzen danean bestelako egoera daten aurkitzen da, ez? Eta hor nik uste daude bi gogo eta baitera aipatu beharko genituzkenak eta lotua daudena lehengo gaiarekin, ez? Eta da, azkeneko hamarkada luzean, gobernu ezberdinak Nafarroan, aipatu izan dutena da, argudiantatu izan dutena da, langileen eskubideak eta soldaten igoerak eta gaur eguneko egoerara parekatzean jartzerako ezintasunak zeudela. Diru falta salata, Madrilen elementuak zirelata. Eta egon dire gobernu ezberdinek. Eta gaur da eguna, sindikatu honek egin dituen aldarrikapenekaz, adierazten duena, dirudi antza, badagoela aukeraren bat.
igoera hori eskatu izan dute. Eta nik uste dut hor, badago bestelako gogoeta baterako, benetan, zelan heldu beharko genioken arira, ez? Eta batetik, negoziazioa bai sindikatuekin, baina guztiekin, eta pareko, eta hori baitere da garrantzitsuena, zerbitzu publikoak indartzaren beharra eta lenguari loturik egon beharko litzatekela, eta batez ere lan eskubide horiek baitere bermatuak izateko, lan baldintzak bermatuak eta hobetuta izateko beharra dagoela, eta benetako eztabaida hor kokatu beharko genuke. Eta iruditzei aste horregaz nahiko paradigmatiko bihurtzen dela, osasun sistema bera gaur egun daukagun noiteko dekadentzian, ez? Eta, bueno, eaen ez da gitxe hobe. Bueno, zuk esandako errekin batekin guztiz ados, baina nirei beti etorten jata burura esaten dutenean osasun gintza edo tal, krisian dagoela, ez. Eurak krisi baten barne sartu gaituzte. Porque ez da berdina, dirua egongo ez balitz, eta orduan, gertaten jatzuna da, elementuak edo espezialistak edo bilatu behar dozula, edo saiatu behar zarela beste modu batean antolatzen, eta beste gauza bat da, dirua dagoela, baina non jartzen da diru hori. Orduan, zuk, gure gizarterako beharrezkoak ez diren gauzetaz, arduratzen bazara, eta honetan sartzen baduzu dirua, gertatzen ari dena da, claro, Nafarraz berba egiten dugu, baina eaen berdin gauz, porque eske dira elementu berdinak, alde batetik osakidetza eta beste aldetik hezkuntza. Eta nahi dutena da privatizazioarantz darrai momenturo. Hori ikusten dugu, eta abortuarekin lotuta, ikusten dugu zelan. Zergaitik emakume bat joan behar da, gu publikoan gauz, ordaindu egiten dugu gure zergen bitartez, baina batean zeo zer dekozu eta aruntza doiatzue. Hori alde batetik. Gero, esklusibitatearen tasa hori, edo, ez dakit, niri dator kartzen dit burure bebai, Guardia Zibila jarraitzen duena ordain kobretan, arrisku adibidez. Ez como, hartzen dozue dirua, ezer egitea garren, eta alde batetik, debekatuta dago, baina zelan da posible mediku batek, bere lana hartzea alde batetik pribatuan eta bestetik publikoan. Suposatzen da, zu osasungintzan aritu nahi dozunean, zure bokazioa izan beharko lekela, ez, publikorantz joatea, orduan, nahi badozu pribatuan jun, orduan publikoa utzi beharko lukete edo legez, hori araudiatu beharko litzateke, bakarrik lan egiteko publikoan. Nik ulertzen dut, adibidez, ez duela ordain kobretan berdin zirujano plastiko bat publikoan, zein pribatuan, bale? Zure eskubide guztiarekin, baina orduan ez hartu publikoko kuota eta ez hartu publikoko plaza bat. Ze beste pertsona batek nahi du, bere beharrak eta bere nahiak izango dira, bai benetan publikoki garatzea bere lan bizitza. Orduan, beti da, krisian, esaten dugunean, baina jarraitzen dute sartzen, eta sartzen, eta sartzen. Espezialistentzako, hemen Bizkaian, dago lista brutala. Adibidez, deitzen da, unidad del dolor, zitak, daukiez ia bederatzi hilabete. Unidad del dolor. Nork bizi aldau minarekin. Eta laire ez daude espezialistak. Eta laire ez dago, ez dute nahi dirua egotea. Porque kendu daitezala hainbat lekuetatik, baina batek gogoratzen dut, zinegotzi batek esan zidala baten, es que hay que alimentar, todo el chiringuito. Eta, claro, infraestrukturetan sartzen bada pilo bat diru, eta zu kentzen badozu, ¿qué pasa? Horre gainera, esaten ziguten pandemia bukatu eta gero denako bera egingo zuela, eta badirudi kontrako norabide hartzen dela. Eta pandemia eta zitziten gailtzala momentu batez, maskararen garraioko erabilera jakendu dela eta gai horri helduko diogu. Izan ere, kameraren bestaldean dugu Miren Masaras mikrobiologoa. Kaixo? Kaixo. Tira ez, Karolina Darias ministroak eman du egoera hobetzat, analisi hainbat egin ondoren, hala da, momentua zen, aste honetan kendu dute maskararen derrigortasun hori garraio publikoan, nola ikusten duzu?
Bueno, argi dago egonkortasunerantz edo egonkortasun egoera batean oraintze bertan gaudela. Ez da ikusten baldin badugu zein den azkenengo asteetan eta azkenengo 2 hilabeteetan virusaren kasuistika, zenbat kasu dauden, baita ere zein den pertsonak ospitalaratzen direnean presio ospitalari hori edo ospitaleko presio hori gutxitu egin dela, eta baita ere immunizazio maila pixka bat igotzen dagoela edo mantendu egin dela, nik uste dut neurriak arintzen joatea ona dela, eta horregaitik egonkortze ikuspegi horretatik esango genuke hartu da neurri hori. Gero, erabileraren derrigortasunak berez hainbat gora bera izan ditu. Uste duzu zuzen aritu direla, kasunetan agian politikariak eurak derrigortasun hauek jartzen, kentzen? Horregia da, pandemia guztian zehar nahazmen handia egon izan da, eta nik uste dut arazo printzipalena izan dela, ez dela benetan argi eta garbi esan zergaiti den beharrezkoa maskara hori erabiltzea, edo musuko hori erabiltzea, zer baldintzatzen duen, zer errasten duen, eta horri esker zer lortu den, eta dudari gabe nik uste dut maskararen erabilera une batzuetan eta une pandemiaren hein handi batean lortu izan duena da transmisioaren etete hori, eta horrek ospitalean eragin zuten eta garai batean eragiten zuen inpaktua gutxitzea eta noski hildakoak baita ere nabarmen gutxitzea, hori lortu izan du. Baina egia da, nik uste dut agintarien aldetik eta sarritan ez dela guzti hori argi eta garbi azaldu, eta baita ere ez dela ulertu zelan leku batzuetan erabiltzea eta beste batzuetan ez erabiltze horren nahazketa, ez da esango genuke. Izan ere, orain 3 urte atzeman ziren Euskal Herrian lehenbiziko COVID-19 kasuak, ordutik ona nola ikusten duzu egoera, egia da alarma batzuk piztu izan direla azken hilabeteetan, ez dakit Txinan esaterako, nola dago Euskal Herria? Argi dagoena da, eta esan bezala, azkenengo asteetan egonkortze maila batean gaude, ikusita zein den ospitaleko inpaktu hori eta hildakoen nabarmen jaitziera hori, baina argi dagoena da, eta une oro pandemia batean gaudela oraingoz, eta mundu osoko arazo bat dela, beraz, kasu horietan beti mundu osoari begiratu behar diogula, hau da, osasun publiko hori esango genuke mundu osoko osasuna da eta mundu osoko arazo bat da. Eta horri esker edo hori ikusita, ikusi behar dugu oraingoz badaudela hainbat lurralde non intzidentzia altuko lurraldeak diren, hau da, kasu asko ikusten ari diren, Eta are gehiago ikusi behar dena da, zer gertatzen den mundu osoan ea aldaera edo azpi aldaera berriak agertzen diren, edo daudenak, nolabait aldatzen duazen ikusteko bere esparru hori, Hori da begiratu behar dena une oro, Orduan, hoberantz goaz dudari gabe, Hobeto gaude duela 3 urte eta duela urte bat baino dudari gabe, baina une oro virusari begiratu behar dugu, adi egon behar gara ikusteko ea zer gertatzen den eta nola evoluzionatzen duen. Eta bukatzeko, esan duzu, erne egon behar gara, eta horretan oraindik ere, esaterako zentro sozio-sanitarioetan, maskara bera derrigorrezkoa izaten jarraituko du, horrekin ados? Bai, ados, azken finean, zentro horietan eta ospitaletan daudelako pertsona zaugarrienak, eta dudari gabe, virus honek erakutsi diguna da, pertsona zaugarri horiek dira arrisku gehien dituztenak gaixotasun larriago bat izateko eta hiltzeko, Orduan, oraingoz mantenduko dugu leku horietan ikusteko hurrengo hilabeteetan nola evoluzionatzen duen guzti hori, Dudari gabe hori da derrigortasun bat, baina dudari gabe aholkatu egin behar da ere sintomak dituen edozein pertsonak baita ere leku itzietan sartzen denean edo garraio publikoetan sartzen denean eta baita ere maskarak erabili behar dituela. Informazio honekin hemen utziko gu Konexioa Miren, mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei.
Tira eman ditu mienekain bat gako, ez? Batetik erabilera dago, eta ere galdetu diogu, derrigortasun hauek berak, ez, maskara, eta beste kasu batzuetan ere, politikarien arlotik izan dituzten gora bera guztiak, eta bere, batean lotuta dago orain arte hitz egiten egon garenarekin. Bueno, nik uste dut, eta arrazoi guztia deko, zelan lehenengo momentutik, gauza bat aitortu behar dugu, dala, zala, pandemia mundial bat, inoiz bizitako egoera, eta bai egia da, errora zierto horretan, zegoela, saiatzea alik eta, beste batzuk ez, baina alik eta hildako gitxien egotea, edo kontagio gitxien egotea. Baina nik uste dut, eta pandemia izan da, gure gizartean eta politikarien aldetin askotan egiten den jarrera bat, dala gizartearen infantilizazioa. Hartzen gaituzte, ume moduen, orduan askotan ez dute azaltzen zergaitiak, porque bai, dan ezin da izan hau debekatuta dago, hau debekatuta dago, hau debekatuta dago. Zuku azaldu beharko dozu, edo zergaitik da derrigorrezkoa eroatea maskara bat. Ze askotan, eta kalean entzuten zan, alde batetik. Ni jarraituko dut adibidez eroaten, zona batzuk, porque busean goiazenean oso estu goiez. Eta adibidez, honekin zer dator bat, busen frekuentzia, edo garraio publikoaren frekuentziak. Orduan, jendeak gainera badakigu, gaur egun Bizkai bus dagoela greban, adibidez. Orduan, zer gertatzen da honekin. Estu joan behar bazara, zure albokoa izan alda ditu sintomak. Eta egia da, hau da, bebai, erantzunkizun pertsonala, non zu jarri beharko zenuke maskarilla ekiditzeko kontagioa. Hospitaletan edo zentro soziosanitarioetan jarraitzea izaten, nik uste dut, aurretik izan beharko leke, porque azken finean, medikuek daude gaixotasunekin abian egunero. Ez dakite, zu dekozun virus bat, edo bakteria bat, edo ez dakiz, hori alde batetik. Porque kirofanora sartzen zarenean, eurak maskaria da, orduan, alde horretatik, da guztiz ulergarria. Baina, nahi badute, jendeak esaten zuena, garraio publikoan eroan behar dugu maskaria, baina sineman ez, edo kontzertu baten ez. Kontzertu baten tipo zure alboan dagoen adoneska dago edaten eta botatzen adurre eta ez dakizer, eta ez dutzu kontagiatzen? Baina dira gauzak, non koexio edo logika minimo bat ez dutela izan. Eta nik uste dut dela, honen ondorioa, zelan infantzilizatzen gaituzten, zelan bakarrik erabiltzen gaituzten botoa eman behar dugunean, eta horretan bai gara guztiak helduak, eta berbaiten dozkue, hau egingo dugu ez dakizer. Baina lako gauza baten aurrean, azaldu zergaitik hartzen dira erabaki hauek. Eta esan, eta hau bai dago poterealekin lotuta, eta zelan antolatzen da, eta zelan poteretsuak ez dute inoiz errurik egiten. Onartu beharko dute, erratzen gara, gizakiak eta erratzen gara. Eta hau saiatuko gara egiten, eta herrialde bat aurrera eroan nabarren, erratu algara, baina ez infantilizatu. Azkenean, jendea dago azarratuta, jendea dago galduta, ez dakiz ere egin behar duen, hemen bai, hemen ez, jartzea gauzak, mai gainean, baina ez dute argi berbaik egiten, nire ustez. Arlo denetan falta den pedagogia bere horretan. Bai, uste honeko nabari izan dela, pedagogia falta, informazio zientifikoa erdigunean, haiek azkenean eta ezagutzen egon direlako, edo gutxienez ikertzen, jakiteko baitere haren eragina, zen neurrik hartu beharko liatezken. Eta batez ere, nik uste dut, azkeneko garaian, egia da pandemiak fase ezberdinak izan dituela. Mirenek baita epatu ditu momentu batzuetan, neurri batzuek hartu duten eragina edo sortarazi duten horreteko ondorio. Azkeneko urtean, eri errepatu ez geroan, bai egon da nahiko egoera, kontroversia iraunkor bat, eta izarrek aipatzen zuen. Trenean edo metroan soaz musukoarekin, gero tabernara soaz, eta egon zaitezke oso lasai, nahiz eta igual taberna petauta egon. Eta nik uste dut baitere, horrelako egoerak baitere, nahiko, ez dakit, zentzu komuna erabiltzearen beharran, nik uste dut ikasgai handiak atera beharko genituzkela bertotik. Nik justo ontxe bertan etorrenaz, trenean eta metroan. Eta egunero edo nahiko maiz hartzen dut,
Eta ikusi nuen izan duena zan, ez dakit, aste artean sartzen zan, indarrean? Astelenean, oraindik orain jende asko erabiltzen zuen musukoa, eta aste artean edo atzo edo indarrean aukera kentzarena, zegoenean ikusi izan da, jende askoz gehiago jaz duela erabiltzen, ez? Nik uste dut, maila bat baitera, azpimarratu beharko genukela, jendearen noiteko jarrera orokorrean nolako izan da harturiko neurrien arabera, ez? Kontuen hartuta, ni une batzuetan adibidez, igual masiboak direzen jende gehiago kartzen duenean edo metroan edo trenean da horrela, nahiko, ez dakit ez, gure burua kolokan jartzen ditugun egoerak bizi izan direzen, ez? Trenean etengabe, segurtasunekoek bereien borrekin esatea musuko igo edo kendu behar. Egoera horiek nik uste dut baitere, adierazten dutena, benetan, eztabaidak eta egoerek baitere, bestelako aldarte bat eskatzen dutela, guztien partetik erantzunkizuna eta ardura, baina aldi berean baitere ez, benetan dauden egoerek noiteko kontzientziaziorako baitere bestelako bide batzuei jorratu. Borra bat jartzeagaitik eta gazte bateri izateagaitik kendu jarri gehiago, ez du gehiagorik edo gutxiago lortu. Eta nik azkeneko gogoeta bat, ez? Niri sortzen dazte, zalantza bat, hori ez, zuk aipatu duzunean hildotik, ez? Baina, ez dakit, pasan astean, dentistara noa, musukoa jarri behar dut, baina, claro, evidentemente, dentistak hau zabaldu behar dudanez, kendu beharren nago. Orduan, ez dakitzen maila arte, dentistan nik itxaron gelan ego jartzeak laguntzen duen, gero benetan, arrisku bera sortarazten ari dudanean langileari, ez? Orduan, egoera horiek nik uste dut, apuruzua findu barko iratezkela. Eta azkeneko elementu bat, eta azkeneko gogoeta bat, igual sozialagoa, ez? Eta nik gaur egun, uste dut danok ikusten ditugula, kalean, aspaldi adibidez kaleko erabileraren historioan nahiko argibide zientifikoak zeudenean, kalean leku itxietan arriskoa bai, baina kalean ez zegoela hainbestekoa esan dezagun, nahu hitz egiten duen da urte batekoa. Eta oraindik orain ikusten ditugu batez ere jende nagusia eta sorgarren iresenak musukoarekin. Evidentemente, bere burua besteko bada, eskubide osoa daukatela. Baina ez dakizen maila artean bakarrik horregaitik badan. Eta badagoen oso barneratu izan dan egoera guzti horien ondorioz, bildurra, estigmatizazio ugarien ondorio ere badiren. Eta ni uste dut baitere, zaurgarrina direzen da sektore batzuetan danok atera behar ginen berdin pandemiatik, eta horrelako adibideak adierazten digutenak ez gara danok berdin atera, eta atzean usten ari ditugu, hainbat eta hainbat sektore edo hainbat eta hainbat eremu, agian bestelako erritmo izaera, espazio, lanketa bat eskatzen dutenak, eta ez diogula atentzio sozialik sortarazten. Eta horrek zer pentsa berazi beharko liguke guztioi. Baina, hausnarketa hori egiteko, izan behar dozu beste kontzientzia batzuk, hainbat jendek estekona, eta guztizadoz, ez garela urten berdin, nik uste dut pandemia osoan zehar egondala beldur barne eta punitibizazioaren menpe dagoen diskurtso bat, eta jende askok eroan dugula edo eraman dutela maskariak, egon alzirelako izunak. Ez bakarrik, egia da, kontzientzia bat dekozula, ez guztiok, baina kontzientzia bat dekozula, eta adibidez oso leku jendetzu direnean, bai jarri zula, baina, askotan, Renfen adibidez, zu joan alzara bakarrik. Zertarako behar duzu maskaria. Porque, zientifikoki, baldintza, bebai, egon dira diskurtso. Baietz mantentzen dala ez dakizen bat denbora. Ezetz ez dala mantentzen. Pisua gaitik virusa erortzen dala. Orduan, zeri kaso egin, eta berriro jotzen dugu, nola informazioa ez da zehatza, ez da argia, jendeak bebai bizi egin dau, gizarte beldurtu baten, eta ondorio horregaitik, badauz pilo bat pertsona, non egiten duten gestu lehenengoa da, eta urtetzen dira, eta kaletik doaz, eta guztiz errespetagarria, nik bakoitzak bere buruarekin jakingo dau, zer egingo dauan, eta bere zergaitiak. Baina egia da, zergaitiak nik uste dut zu bezala, ez direla bakarrik, nik kontagiatua izan albanaz, baizik eta zenolako beldurra sortarazten ari dodan eta sortarazi didan, egoera honek, informazio ezagaitik,
punitibitate horregatik, porque zu dinozuna, osea, egon dira guardian garraio publikoetan batez ere maskarillaren aldetik, osea, polizia izango balira moduan, osea, agresioak eta erasoak pertsonak azaltzen ez daki zer, eta gero arrazoa izango dute, ala ez? Dinote, maskarillak ez duena nahi eroan. Baina, osea, heldu gara puntu batera, non maskarilla baten gaitik, eta horrek dator, diskurtzarekin bat. Zelan beldurtu, zelan gainera zu ez bat zaude egiten, errua botatzen dotzue, ez dozu besteengan pentsatzen, baina pentsatzeko besteengan behar dugu kontzientzia, eta gertatzen jakuna gizarte mailan, kontzientzia, edozein kontzientzia mota, ez kontzientzia, galduta dago. Eta askok ez dutela. Orduan, funtzionatzen dabe batzutan automatikoki, beste batzuetan violentziatik, beste batzuetan del pasibo-agresibitatetik, eta hau, igertzen da egunerokotasunean. Orduan, alako gauzak, niri pertsona nagusiak nik ikusten dit, nik sentitzen dut benetan, unkitzen nago ondino jende nagusia eta zaugarria ikustea maskarilla, onartzen dut, errespetatzen dut, baina unkitzen nau. Porque badakit, edo saiatzen naz pentsatzen zer dagoen atzeko aldetik. Ez bakarrik, bizi duguna. Eta bukatzeko informazio zehatzen faltez aipatu dugula, ez? Labur, aste honetan ustelkeriaren aurkako bulegoari ezezkoa esan dio lakuak berak, ez? Tira beste egun baten agian, ez? Luzago heldu aduko diogu honi, baina labur ez nola deritzozue honi, ez da lehen biziko aldia gainera de Miguel eta oraindik ere ez aktualitateko gaiare bada. Nik bakarrik jarriko dut mai gainean galdera bat. Zelan esango zien baietz, eurak, EAJ-koak baldin badira, horren gainean buru diren pertsonak. Orduan, euren kontra edo euren partidaren kontrako esarria egingo dituzte? Hor usten dut. Bai. Minutu baten. Bi elementu. Bueno, batetik, argumentazioa izan da, egitura nahikoak badaudela, horreri aurre egiteko. Eta azkeneko asteetan eta azkeneko urteetan ezagutu ditugu, de Miguel kasua, Alonso Otegi, eta barra berraz. Edo gauza bat, edo ez dira behar bezala erabili, edo ez dira nahikoak. Hori argi dau horrelako egoerat. Eta gero, bigarrena, zergaitik adibidez Nafarroan alderdi berdinek jokabide ezberdin okin dute, eta zergaitik eagen bestelako bat, ez? Eta nik uste dut baitere esplikazio politiko bat beharko lukela. Eta azkenekoa, azkeneko urtetan egondako gertara guztiak aintzat hartuta, pertinentia da ez da bai dago emotea, ez? Zergaitik ez daukagu, esan da, eustelkeria kasuen inguruko bulegorik edo hartatzen duen enterik. Puntak gorde, helduko diogu gaiari beste egun batean, eskerrik asko bioi gaur gurean izatearren. Eta jarraian, eguneko albisteekin jarraituko dugu. Aupa, guztira untaldea gara eta oindala gitzi gure kantu